Zarean zearen denboraldiaren azken saio honetan, Euskal Jake ekitaldira gerturatu gara 2016-tik pandemia bitartean segurtasunaren adituentzako erreferentzia topaketa. Aurten ere Donostiko Olarain ikastetxe nagusian ospatzen dena. Egun hauetan, egon diren hitzaldian artean, Josean Koret, Euskal Garatzaileak, binari difin buruz hitz egin digu, eta ekitaldiaren zatitxo bat zuei ekartzeko, berarekin hitz egingo dugu, gai interesgarri honi buruz. Arratsaldeon, Josean. Arratsaldeon. Lehenik eta behin, zure hitzaldian, esan bezala, binari difin jorratu duzu, nola azaldu genezake modu errazean zer den kontzeptu hori? Bale, ados. Binari difin bada, hartzen dozunean bi programa, izan daitezke programa berberak baina gian bertsio ezberdinak, eta begiratzen dozunean zer aldatu den bi programa horietan, nola adibidez gaur agertzen da partxe berri bat software baterako, eta begiratzen dozu, partxe hori agertu baino lehen zer zegoen, ze funtzioak zegozan binari horretan, eta urrengoan, berrian, zer aldatu daben, nola agian zuzendu dabe akats ahultasun baten bat, edo gehitu dabe funtzionalitate berriak, edo hori da bien difin, labur biltzen. Azken amarte baino gehiagotan kontatu duguzu itzaldian, dan amazula binari fin hori jorratzen, eta bidean topatu duzu ez dagoela erramintarik, zurea ez aparte, hori zuna izenuen moduan egiteko, ez da? Bai, gauza da, nik horrelako tresnak erabiliz, uste dut hasi nintzela nonbait 2005-an, 2006-an erabiltzen. Momentu hartan, ba, egozan tresna batzuk, baina gero hil ziren. Eta 2010-an batez behin, nabarmena izan zen, ja tresna horiek ez zirela mantenduak, edo abandonatuak zirela. 2015-an, ja, nik behar nebalako horrelako tresnarik, nik idatzen eban bat, diafora, hori izan dela, nik eman dudan berbaldiari buruz, ba, tresna hori, eta lan izan zen. 2015-etik, gaur egun arte, 8 urte, daramada zala ja tresna horrekin lan egiten. Eta komentatu duzu ere, merkatuan dagoen erraminta bakarra dela honetarako? Bi dagoz, baina bata erdi hilda. Hauxe da, Googleek erosi eban bere garaian zegoen tresna ia bakarra, bindip zela. Erosi eban enpresa eta tresna eta gero garatu zabien, baina barrutik eta kanpoko bertsioa, bertsio publikoa ez zuten mantentzen, ze beraiei ez jakie interesatzen. Beraz utzi zabien, baina suportatzen da noizean behin eguneratzen da bela, nolagian bi urtean behin, horrelako gauza bat, izan behin nire lagun batek egiten dau, Christian Blickmanek, Googleen lan egiten duela. Baina adibidez azken egunerakita izan zen 2021-an. Beraz ez da bakarra, baina ia. Claro, gainera teknologia aurrera doa eta arazo batzuk ere konpondu behar dira bidean, bi urtetan behin ezin duzu programa bat eguneratu. Programa hau diafora komentatu duguna, kode irekian egin duzu ere, zergatik izan da hau? Beti egiten dut, nik egiten dudan guztia, beti egiten dut librea. Beti, ez baldin bada, enpresa baterako, non nik ja ezin dut erabaki, baina nire kabuz baldin bada, beti irekia zo jendeak erabiltzeko, edonork. Bai, azkenean, edonork ere, erramenta hori ikusteko nola funtzionatzen duen aukera ez. Eta hobetzeko, gure badau, edo dena danako, hor dago, librea da, eta nik egiten dut, apropos, esan gura dut. Ena, zaberatza egingo inoz, baina gitzien ez, ba, bueno. Tresna hori argitaratuta dago eta jendeak erabildaik. Ikusi dugu, zure lanean, orokorrean, jorratzen duzula alderantzizko ingenieritza esango genukela reverse engineering, deitzen den teknikak, zergatik bideratu zinen hauek egitera? Kasualitatea izan zen, egia esan, 2004-an gitxi gora bera, hasi nintzen nik momentu hartan lan egiten eban garatzaile moduen programatzen Oracle Forms eta horrelako gauzak, eta hasi nintzen begiratzen ahultasun batzuk zuzendu zituztela
Oracleko datu basean, eta nik ikusi nebazan, eta esan nebazan, ba, nik uste dute topatu dut ezala horrelako akatsak. Hasi nintzen apur bat, hasiera batean bazan PLSQL-a eta hori, eta gero ja sartu behar izan nintzen sakonean ikusteko, jakiteko, zelan funtzionatzen zuen Oracleko data basea. Ez nekian zelan, eta tresna bakarra hori ikasteko, bazan IDA. IDA da gaur egun bebai eta momentu hartan bebai, de factoko tresna reversena egiteko. Eta horrela sartu nintzen. Gero deskubritu neban hori horrek izen bazuela, reversin, eta gustau jatan, eta jarraitu neban gustetzen jatalako. Liburua idatzi duzu ere horri buruz, ezta? Bai, idatzi neban liburu bat antibirusei buruz, baina reversina egiteko antibirusuekin. Hori izan zen, jaztot gogoratzen orain dela urte asko, baina bai. Eta ekitaldia buruz, Euskal Hack buruz, zer erakartzen dizu ekitaldi honetara? Gainera urte askotan hitzaldiak eman dituzu ere, zerk egiten du ekitaldi hau berezi? Baterbe txikia dela eta nahiko familiarra dela, eta horretaz aparte ba, hemen Euskal Herrian dekogu, eta Euskal Herrian egia esan berbaldi tekniko gitxi dekogu, konferentzia tekniko, benetan teknikoak gitsi doguz, eta hauxe benetan dela nire aburuz Euskal Herriko onena, horregatik eta tortan dasona. Azkenean erakartzen zaitu, eret gai tekniko sakonak jorratzeko aukera, ezta? Batez be, maila teknikoa hemen nahiko altua da. Beste konferentzia txiki batzuk dagoz, baina maila ez da hain altua, apurtzu bat apalagoa da. Gehien ekartzen nahuana ona hoize da, gai teknikoak. Bale, ba, elkarrizketa hau bukatzeko, kontatu aldugu non topatu aldugun zure lana? Ba, adibidez, GitHub-en, github.com/josiankoret, hor topatuko duzu gehien bat, ze egiten dudana librea beti argitaratzen dut. Ba, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta Euskal Hack zatitxo hau gurera ekartzeagatik. Zu hoi, eskerrik asko.